Egin dun ezer ez da delitu. Oriol Junqueras hasi da deklaratzen hemen gorenean, ordubetez aritu da, eta Generalitateko presidente kargu gabetuak esaldi hori behin baino gehiagotan errepikatu du bere errugabetasuna justifikatzeko. Ordubetez aritu da, pasioz, eta Andreu Bandeneinde bere abokatuaren galderei bakarrik erantzun die. Erabaki du akusazioei ez erantzutea, pentsatzen baitu epaiketa honek izaera guztiz politikoa duela eta horren bestez fiskaltzaren argumentarioa guztiz behartutakoa dela. Fiskaltzak atzo nabarmendu zuenez, Espainiako konstituzioan ez dago autodeterminazio eskubidearentzako tokirik. Junquerasek ordea autodeterminazio eskubidea defendatu du. Haren esanetan, herritarren aldarrikapenei irtenbide politiko bat emateko, ba, nazioarteko hitzarmenetan jasota dagoen printzipio demokratiko bat da. Eta esan du, ba, egonkortutako demokrazia askotan erabili den, ba, mekanismo bat dela. Kasuak aipatu ditu, adibidez, Suediak Norvegiarekin, Kanadak Quebecekin edo Erresuma Batuak Eskoziarekin duela urte gutxi. Aipatu du gainera, beti egon dela elkarrizketaren bidea ibiltzeko prest, baina askotan, beti, ba, parean negoziazio horietan edo balizko elkarrizketa horietan, ba, aulki huts batekin topo egin izan dutela, ez? Goratu du gainera, ba, 2010-ean Kataluniako parlamentuan independentistak 10 besterik ez zirela, Esquerra Republicanakoak, RC-koak, eta aldiz orain 70 direla. Haren ustez, inflexio puntu bat izan zen, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak, PP-ren eskariz, 2010-ean Kataluniako estatutua murriztu zuenean, edukiz ustu zuenean. Estatutu hori 2006-ean onartu zuen Kataluniako parlamentuak berak. Junquerasek gaztelaniaz erantzun die galderei, haren esanetan, ba, modu horretan Espainiar guztiei zuzentzeko aukera baitu. Kontuan hartu behar dela ere, Gorenak ez duela aldi bereko itzulpen zerbitzua eskaini, ondo-zondokoa baizik. Horrek beraz, prozesu guztia edo deklarazio guztia dezente, ba, motelduko zuen. Manuel Marchena, epaimahaiburua, mintzatu da Junqueras hitz egiten hasi aurretik, eta azkeneko bi egunetan, ba, bai defentsek eta baita akusatzaiek ere planteatutako aurretiazko kontuez mintzatu da, eta esan du, defentsek planteatutako, ba, hori, oinarrizko eskubideen urraketari buruz, ba, horri buruz, epaia kaleratzerakoan mintzatuko dela.